Egun on guztioi, ongi etorriak 2023-2027 legealdirako udalerak eta bilkura honetara hurbildu zareten guztioi. Lehenik eta behin, legeak aipatzen dioena jarraituz, udal idazkariak zinegotziagiriak batu ditu. Eta bertaratutako zinegotzietatik zein den gazteena eta zein zaharrena aztertu da. Bi zinegotzi horiek adin maila osatuko dute, udal udazkariekin batera. Hori dela eta, adin maila era honetan eratzen da. Zinegotzi nagusia, ni neu, Ainhoa Larrañaga, mahaiko presidentea izango nazena. Zinegotzi gazteena, Beñat Aguado, eta idazkaria, udal idazkaria, Garaña Juria. Eskualdeko hauteskunde batzordeak udaletxera bidalitako ziurtagiriak eta zinegotzi egiaztatze gutunak bat datozela egiaztatzen da. Baita ere, zinegotziek egindako aitorpenak. Beraz, zinegotzien gehiengo osoa osoko bilkuran dagoenez, adin mailak udala eratutzat jotzen du. Hona hemen zinegotzien zerrenda. Orlan Izoi Refollo, Begoña Madariaga Orbe, Enrique Zabala Gandarias, Ainhoa Larrañaga Iturriaga Goitia, Beñat Aguado Martínez, Josu Albizuri Falcon, Idoia Otadio Iriarte, Álvaro Gutiérrez Gallardo, Idurre Antxi Aldegarra, Ibai Zabala Gandarias eta Carmen Marco García. Legeak, lehen aipatzen den legea jarraituz, alkatea aukeratzeko baldintzak gogoratzen dira. Zinegotzi diren zerrendak buruak dira hautagai. Lehen bozketan, zinegotzi guztien gehiengo osoa lortzen duena izango da alkatea. Horrela gertatzen ez bada, udal hauteskundeetan gehien bozkatutako zerrendako buru den zinegotzia izango da alkate. Gehien bozkatutako zerrenda bat baino gehiago bada, zozketaz ateratzen den zerrendako buru den zinegotzia izango da alkatea. Ondoren, aipaturiko batzarkideak aldarrikatu dira alkate izateko. Orlan Izoi Refollo jauna eta Josu Albizuri Falcon jauna. Beraz, bozkatzen hasiko gara. Beraz, izenak joango naz esaten, eta bakoitza hurbilduko da eta han sartuko dau bere bozka. Orlan Izoi, mesedez. Begoña Madariaga. Enrique Zabala. Ainhoa Larrañaga, menos. Josu Albizuri. Idoia Otadui. Álvaro Gutiérrez. Idurre Antxia. Ibai Zabala.
Eta azkenik Carmen Marco. Orain izenak aipatzen joango dira. Orlan, Josu Albizuri, Josu Albizuri, Orlan, Josu Albizuri, Orlan Isoy, Orlan. Beraz? Josu Albizuri, bost atara dau eta Orlan 6. Beraz, ikusirik bozketaren emaitza eta zinegotzi kopurua 11 izanik, aldeko 6 botoekin gehiengo osoz Orlan Isoy Refollo jauna EAJ-PNV-ko zerrenda burua izendatzen dut Udalbatzako alkate udalburu. Da hori makila emango dutzut. Baino lehen, nik uste, lehenengo berba Josu, nahi baduzu, zure esku zerbait aipatzen nahi baduzu, edo... Bai, oso ondo. Udalbatzako kideak, herritarrok, lagunok, egun guztioi, ohor eta posa da niretzat, laugarren aldiz EAJ-aren ordezkari bezala berrizko alkate izendatu izana. Eta, eskerrik asko, nola ez, gaur babesa emonduzta zuen guztioi. Niri izenean eta gure taldearen izenean bere, eskerrak emon gora detziedaz, maiatzaren 28an bozkatzera joan ziren berriztar guztiei, eta batez be, gure aukera politikoaren alde egin eben 873 herritarrei. Azken 4 urte hauetan, bide lagun izan dodazan askori, eskerrak eman gura deutziedaz, danok egiten baitugu, lan berrizko herriaren alde, bertan ongizate handiagoa eta aurrerapen gehiago egon daiten. Korporazio honetan nigaz egon diesenekaz, hasiko naz, eskerrik asko danoi benetan. Aipamen berezia merezi dabe, Udalbatzaren areto honetan azken 4 urteetan egon eta egintaldi honetan jarraituko ez da benek. Unelatzak pasa izan duguz, historikoak, pandemiak gogor jo euskun eta aurrera egiteko kapazak izan ginen denon esfortzuarekin. Eskerrik asko bihotz-bihotzez jarraitzen ez dozuen hoi. Eskerrak bere neure gobernu taldeari zentzu zabalean, ez da baperraza izan bizi izan dakoaren kudeaketa. Beraz, nire eskerri beroenak.
Udaletxeko langile guztiei bere mila esker, euren lana eta dedikazioa ezinbestekoa dalako herrigintzan. Udaletxeko langileek, esan bezala, pandemia sasoian sekulako lana egin eben, eta hori goraipatu nahi neuke. Nire begirik beroena be, lehenengoz, udalera zatozen 5 zinegotzioi, guztion laguntza izango duzue udalean, eta espero dugu elkarlanean aritzea. Aurreko kargua hartzetan egin dodan bezala, erantzunkizun osoz onartzen dut kargua, eta hitza ematen dut karguaren bete beharrak, arretaz, gardentasunez, dedikazioz eta ilusio osoz beteko dazala. Gure lana gaur hasten da, segidan hasiko gara udaleko zereginekaz, gure herriaren alde lan egiten jarraitu alizateko. Ziur nago guztiok gogotsu lan egingo dugula gure herritarren eta gure herriaren alde. Bide barri honetan bere, gure programa garatzeko lan egingo dugu nola ez. Berriztarrok jaio, hezi, hasi eta berrizen bizi alizateko moduko herri bat nahi dugu. Segurtasun, bizi kalitate eta zerbitzu publikoen eskaintzan kalitate handiagoa eskaintzen dauena. Merkataritza, ostalaritza eta enpresa aberatza deukona. Kultura, kirol eta aisialdi eskaintza zabala deukona. Udalerrian gehiago gozatzeko eta bizitza bertan egiteko aukera gehiago emoten deuskune. Gure herria, gure kultura zaintzen daben herria nahi dugu. Horren bestez, gehiago luzatu gabe, hurrengo 4 urtetarako erronka berriak jatorkuz, eta humiltasunez elkarrizketa medio lanean jarraituko dugu. Zorionak eta eskerrik asko talde politiko guztioi eta taldeotako zinegotzioi. Eskerrik asko baita areto honetara etorri zarien guztioi. Eskerrik asko bihotzez. Egunon, da eskerrik asko gaur berrizko udaleko pleno aretora hurbildu zaien guztizoi. Lehenengo eta behin, da pribau enengen du moduen, gaur publikoki berrizko EH Bildun izenien, EAJ-PNV zoriondu gure dugu. 3 bozkagaitik baino ez badabe, lehenengo inger izeten jarraitzen dabelako, zorizionak. Ondo etorrizek izen zaiteze, zinegotzi barrizok. Ondo etorri bainat, ez da ondo etorri batez be, Idurre, Álvaro, Ibai, da Idoia. Eskerrik asko zuen konpromisoetik. Berrizko EH Bilduko kidiok eskendun olako emaitzarik espero. Eskerrak emon gure dutzaguz, aurreko legegintzaldizen, guaz biherrien egon ziren zinegotzizei. Eskerrik asko Carmen Amezuari, eskerrik asko Xabatolariagari, eta eskerrik asko Eneritz Gorritxategiri. Baite, herri programan lanketan lagundu euskuen dozenaka berriztarrei. Eta kanpainan zier, guaz lan itzelaen jaben militante eta lagun guztizei. Zelan ez, eskerrik handizenak gure aukera politiku eta herri proiektu aukeratu daben 870 berriztarrei. Eskerrik asko bihotzez. Eskerrik asko behin da barriro. Eskerrik asko 870 bider. Emaitza honak espero genduzen. Lan honaren emaitzak espero genduzelako. 4 urteko isileko lan gogorran emaitzak espero genduzen. Kanpaina serio eta on baten emaitzak espero genduzen. Eta helburu argi bat ipini gendu hasi aurretik. PNV-ren gehiengo absolutua zamaitzie eta guk gure 4. zinegotzize berreskuratzie. Eta emaitzak ondinok hobiek izen die. PNV-nen parera ipini gara boskatan eta zinegotzitzen. Oingo legegintzaldizen 5 izango gara EH Bildu berrizko zinegotzizek. Emaitza historikoek die berrizko eskertiar independentismoentzat. Gaur inoz baino gehiago Felipe Urtiaga dekogu goguen. Eta aldaketie posible dala ikusi dugu. Batzuk ezinezko ezala pentsetan eben arren. Eta berandu baino lehen hau, barriro 1996 moduen, Felipe Urtiagaz moduen eta fasistek bera fusilau hartien moduen,
berrizek Eskerrak gobernauteko udal bat eukingo dau. Eskerrak dinot, Felipe Urtiaga eskertierra salako. Eta gaur, gure aukera politikoen kontra, EH Bildun kontra, bera hilebenen boska onartuko dabe batzuk, Voxeko fasistak eta PPko fasisten boska onartuko dabe batzuk. Guk, EH Bildu berrizeko taldiek aurreko hauteskunditan baino 122 boska gehiago eukin doguz. 406 bototan murriztu dugu PNV-rekiko aldie. Lehen 409 aldie esana, oin 3 boskako aldie baino ez da. Herrizen mesue argize da. Berriztaren mesue argize da. Gure lana balioan ipini dabe, gure lana saritu dabe. Berrizen boskatan 16% indugu gora, guk ez dugulako kerik saltzen. Guk gure hitze betetzen duguleko. Eta Orlanik zoirden gobernantza eredu autoritarioa amaitu behar dela aukeratu da Berrizek. PNV-ek bidien itxi dauz bosken 25% eta 284 boto. Berriztar guztizen alde ingo dugu lan. Batez be, egoera gogorrenetan bizidienen alde. Egoera zaurgarrizen dauezen berriztarak die gure lehentasune. Gure aukerien aldeko boski emondabenak ordezkatuko doguz. Baina baite, PNV-ren boskatzaile batzuk bebai. Hain zuzen be, PP eta Voxen boskak alderdi abertzale baten kontra onartzie, ulertzen eta konpartitzen ez da ben, PNV-ko boskatzaileek be ordezkatuko doguz datozen 4 urtietan. Baite, PSOE-ko boskatzaile izenda eta euren burue eskerti hartzateukin je, eskerreko udal gobernuen kontra. Hau da, eskumien udal gobernuek babestie eta horretarako ultraeskuma espainolan boskak erabiltie ulertzen ez da ben PSOE-ko boskatzaileek be ordezkatuko doguz. Eta zelan ez, Podemos aldugun aukerie boskatu daren berriztara be ordezkatuko doguz. Boska kopuru txiki bategaitik ordezkaritza barik gelditu dieta. Datozen 4 urtietan, gure herri programie betetzen aleginuko gara. Eskerretik, feminismotik, politika sozialak erdigunen ipintxe eta euskeraz. Berriz, hobe bat gure doguleko. Pertsonendako berriz gure doguleko. Berriz, bizigarri bat gure doguleko. Eskerrik asko danoi barriro, kalietan eta auzuetan ikusiko gara, bizen bitxartien, izen zoriontzu eta ondo ibili. Bueno, Ainoak aipatu dabe moduan, udalbatza eratuta gelditzen da gaurkoan, eta lanean hasiko gara hurrengo egunotan. Eskerrik asko guztioi.